Gustora? Gogo askoki, bi aukera huesan, niretzako bintzat, ala, Sri Lanka, Filipinas, Kamboia, Laosera jutie, ala nogala esekin pasatzia eudagoa. Eta bigarren aukera. Eta miren zuk, zer moz hartu duzu berria? Ba, momentuz ondo. Esan, momentuz ondo ez deulako demorazko alkarrekin pasa, baina abertzetan bukatzean hau. Julenekin oso ondo egon nintzen baitare, oso ondo dute naiz, eta guantxurrukin, ba, berrez da ondi bortzioik. Ez, ba, abentura dara izango da, oktubrera arte biliko gaz, bueno, septiembre barne. Iraila guztia ere imarru zartuan. Uztaila guztua eta iraila guztia. Eta badakigu, zelan hasi gazen, baina, ia zelan bukatu. Hori ez da jakiten. Bueno, momentuz dakiguna da oso indartsu eta fuerte zatoztela, gora bihotzak oso potente bat horrela, hemen promo bideo bat daukagu behi. Lagunok, gora bihotzak bueltan da. Egunero, astelenetik ostegunera, Herriberan zuzenean Bilbotik, ETV baten, eta Julen bueltatu bitartean, Udako fitxaji eta zentiko dugu, danetik, musika, girona, gonbidatuak, kolaboradoriek, segi xaskatu genke? Sorpresak, gu beti sorpresa dazkau, eta bakizuzte esango dugun asko? Gora bihotzak! Erenetik aurrera, denboraldi berria, ETV baten. Ara, txupinazoa gota dute. Listo, hasi da. Momentu batean ematen zuen, egoitz ari zela Ibaira... Bai, o arrantzan, o... Bai, zelan pixka. Dituz zaigu horrelako... Oso udako postura, ez da? Bai, ez azkien, bai. Abentura polizia, leku ebe brutala da. Bai, leku asko. Egondako eza bertan, baina, bueno, merkau hortan, Riberan, nik uste, bueno, plan edara izango dela. Bai, gaina betikoa, ez? Kampuan astegea, kalian aste horreke bai, baitu desberdintasuna mateio, aber eguraz lila laguntzeko. Iaz etzen duten sortea hondirik izan horrekin. Eta gaurre, ustez gaur ikusita segura ditu pixkatola guaz, baina... Hori bandoko da. Euraldia ez da, ez ona eta ez txarra. Hori da, euraldia da. Hoi da. Beitu, hola ikusita... Miren, zuk bigarren urtea duzu, aldaketa esan dugu, txurru izango duzula ondoan, Julen ez duzu ondoan izango, esan egia, orain benetan, esan egia. Seguro nago begira dagoela, faltan botatzen duzu, zer esan nahi diozu Juleni? Ba, beitu, egia esango dut. Eta bai, Julenekin nik eukideten kimika oso politia izan da. Hasieran esan zunean behak ezintzula jarraitu. Piskat esan nun nahi ama, zen eretzako da apoio handi bat. Orain dator baina, txoine? Tabla asko dazkalako eta nahi seguridadea handia matezialako. Gero bildura matezian nor eukiko nun ondoan, eta jakin unian, eta Julen beti dakat ondoan, Osa, ez da jo nere bizitzatik, eta hor dago, handi bat. Eta esan zenean txurru zala baita ere lasaitu nintzen. Ze txurru daka kali asko, zuzeneko asko. Hori bai, beste zoze ez dakit, baina kalie soberan, Bai. Eta zuzeneko asko, eta niretzako hori zan garrantzitsuena, ez? Eta nik uste importantiena da azkenien, nik beti gauza berdin esaten dut proiektu danak azten ditugunien, ez da? Zeuk etxien eta, kasu honetan, proiektu honetan, ondo pasatzen bozu, gozatzen bozu, helburu hori da, gero etxeko ebe ondo pasauko dabe, gozatuko dabe, orduan nik uste hori dala importantiena. Binomi hortan, ez decir, gure aurkezliek eta kolaboradoriek eta gonbidatua eta gero etxeko jendie bebai, kuadrilla baten sartzie, eta hortaz... Niretzako txurruk dakana da energia oso ona. Orduan, hori, bernun pixkat energia hori, eta, venga, gora bihotzak. Bueno, kasu honetan, birenek energia daka, neuk bebai, orduan, claro, eta izango da, no? Eta ez daute bakarrik, zue biokortza duten noski, laguntzaile, kolaboratzaile asko dituzue bidean, honintzen beita, Ana Goitia, Joseba Beloki. Oie dira izen berriak, izen berri batzuk daude. Maitan Urbieta ere bai. Baita ere, Malen Altuna, lapurtu dugu puskat. Iker Gutierrez, oza, ekipo handixe dakau. Lorea Intxausti. Bai, Lorea, azkenean? Nik uste baietz. Uste dugu baietz. Hemen jartzen du. Bai, uste baietz, bai. Lorea. Ez dakit sorpresa dan, ez dakit ze esan ginken, ze ezin ginken esan. Bueno, Lorea, badakizu, Jon egin behar duzula, azkenean. Bai, eske jende pila bat eukiko dugu, eta hori ere bai, aurreko urteko jende berdina eukitzia, eta jende berria, nere amazo, horrek usetela baita ere. Freskura emango digu, gauza berriak emango izkigu, baino, hori, ja da proiektu bat inda da ona, badakiguna ze energiakin gauden denok, eta... Bueno, aurrekoan zeroa egin genuen, eta... Eta nik uste importanti dela azkenien, proiektu berrixetan, betik kostatzen da igual pixka geixa, ala aurkezliak ez gazien nien ezagutzen, hori pasatzen da, eta gero etxeko igual ez dakite, baina gero feeling hori, eukin lehikezu, ala ez. Ikusi zeu eze ondo zabizien, ala neuk nereak enbe hastien ziren, eta... Hori holan da, opa dago ez da. Oso importantea da. Zuek da, Maialen, 4 urte.
lau urte. Tope zaudete. Oraindik ez gara dibortziatu. Bueno, Ondo dago. Hori legealdi bat egin dugu elkarrekin, ez? Hori da. Eta geratzen dena, eta orduan azkenin, hori, dana rodaute doi, eta bagajie bakau, esperientzia bakau, eta nik uste, eta zuzenekuetan azkenin nik uste tanok gora etortzen gazela, bai, asko uste jaku. Eta kirol munduko jende asko daukazu inguruan, ez da? Karmele, kirolari asko inguruan. Hori zer da, mezu bat, udako mezu bat, edo... Nik beti esatet, kirola eta ni eta kirola. Baina, pasau jatan nereakin iguel, alias be holan izeten da, ez kostatzen jaku, tal... Baina? Uda hontan dakazu aukeri ebe bai, azteko. Hasiko naiz. Txirri. Bihartik aurrea gauza... Ez ez izango zer... Nik uste dut miren denbora soberan izango duzula. Denbora badakat. Bai. Hor, ja, ez dakat eskusaik. Eta bai, bihar hasiko naiz, ez ez izango zertan, porque gafauitea. Gero ja ondo jute bali mazait, izango ezertan nahi naizen. Baina historia, bilbon dagoela bizitzen, dakazu kristolako erreka zoragarri bat, playa kondartzak onduen, sope, bakixo, tal, horti behun zenke? Surfean erakutsiko dizu norbait. Bai. Hori da, hori da. Aritzaran buru, eh? Hori da. Eta ez du gaitatu, baina egunero konbidaturen bat. Egunero, Aritzaran buru adibidez. Gaur, esan genki gaurkue? Nik galdera badaukat, nik galdetu ingo izuet. Bale. Bai? Hemen jartzen duen bezala, Bale. Gonbidatuak ere ez dira faltako, noski. Bai. Nork egingo du gaur gauean debuta zuenean? Pintxau. Ara. Ondo. Ez da futbolista. Ez da futbolista, ez da garbi da. Ez da arrizatutaniare. Horra agertu da bat, otxagabiakoa izango da noski, ez? Iker Vicente. Iker Vicente. Aupa, Iker. Aurreko urtean egon zan baita ere, jatorra. Hasi zarete fuerte eta zorrotz. Bai. Fuerte eta zorrotz. Da, neuk ezagutu naban Iker, gero komentako gabien bai, zuzenekuen, baina oin dela 2 urteko Saizarreko txotxi irekixean, egunean, eta bukau ginen, hasi ginen ez dakit 1000 pertsona eguazen bertan, eta bukatu ginen, Bengo Etxea, pelotarixe, Altuna, Vicente eta Laurok, Donostiko taberna batien. Saizarren ez da? Bai. Behitu, Saizarreko jendia ikusten nahi baldin bazaten, nio indikaren ez gonbidatua izan, eta izu jugu Napo jefi da, eta Napo gurren gurtien egun gotzu. Napo! Ara! Deia. Bueno, zuk ere deitu diezaiok ez gonbidatzeko. Baitaren Napo, etorri nahi zunia gurekin, gora bihotzak, Herriberan, Bilbon, zuzenian. Estelenetik ostegunea. Eta aurreko urteko gonbidatuak errepikatu daitezke? Bai. Bai, horrela jantziak bezala tarteka errepikatu daitezke, ala beti berriak izan behar dute. Azkenian pentsatu, gonbidatuak etortzeianak beti dakela zehose berria emateko da, noi? Orduan, nahi duenak etorri... Xabik zehazki galdetu nahi zuen, ea bera berriz gonbidatuko duzuen, hori zen. Urtebeten gauza asko gertatzen dira, eh? Baina nire usteko jatan, bisek alkarrekin jute zari, ez, Xabi gole egunen baten, Maialen beste baten... Guia elkarrekin elkarrekin etorri zian. Ez que askotan izeten daia paka, ez? Aurkezle paka, elkarrekin juten gazela. Guia paki geha, Osa, gu jute lekura agian, elkarri buruz egiak esatea nahi baldin moduzue, bakarri joan behar. Baitare. Egia. Normalen egizik esate ditzu, baina... Gehiago hitz egitea nahi baduzu, baina. Hori da. Gu ia joan ginen zuek ikustera, zuek entzutera. Asko ez genuen hitz egin, ez da? Bueno, pixka bai, pixka bai. Guazko hitz egitekoa geha, baina, bueno, isildura pixka batzu. Baina hori aurkezle moduen eta honen nada, kire decir, gero, neko beto gero bese jendia isiltzi eta aukera baldin bada, baina berba itxi eta gero momentu baten gero isiltzeko tarte bat, jazta. Bueno, argi dago giro ona ez dela faltako, ez da? Ez, hori ziurtatuta dago. Hori ziurtatuta dago. Parriak ebai, bueno, lasaitasunare bai batzutan. Ez bai ematego hor jolgorio bat izango dela. Ez, dena bai izangoa pixkat. Neu etorri naz, lasaitxasune motera, kalma pixkat. Zu? Bueno. Ba, udako fitxaketa. Zer? Ai, timbria. Eta? Ai, eske timbria jotzean bakoitzean gonbidatu bat etortzen. Orduan ja sartu nahi zortu. Espero zenuen norbait sartu Mutotan sartu da. Ez, Iker Vicente, arratzalde honez. Tirapu! Ez hortzau dezu, bale. Ez. Gaurtu ez zarete gonbidatuak horregatik. Bale. Uste dugu ez datorrela inor. Bueno, gurekin nahiko behia, igual, ez da? Bestela, hautan asparatzeko bestela, gau. Beste ideia bat, zergatik ez dugu crossover bat egiten? Hau da, egunen batean, zuek etorri, bibazuek aurkeztera, eta egunen batean gu joango gara gora. Wow! Edarto. A ver, uda guztixean ibiliko gaz, juli xuen eta oine septiembre arte, orduan nik uste aukera. Bale, ni badaki noiz. Zueko porrak hartutakoan. Ja. Ni horretan como nahi. Hori trampa da. Oso ongi. Baina polita litzateke. Polita izango litzake. De hecho, nuk askotan pentsagot, eta a ver, ez informatibo batzutan, o teleberrixen ala, ez hor ja ez, baina lako talk show programa desberdinetan eta hor realitin baten, eta guai. Kontuzukia, ja, lekuak entzen nahi zaizuta.